Agur bero bat berriro, Getxotik, hortxe duzue, Getxoko Kirol Portu dotorea, momentuz Getxoko ikurriñaren 35. edizioa birabazteko hautagaia San Juan da. 21 minutu eta 20 segunduko denbora markatu dute San Juan darrek eta gutxienez, gaurko 5. postua haientzat izango da. Horezko txanda kontziak prest, Urdaibai lehen kaletik, 2. Kaiku, 3. Hondarribia, 4. Orillo, Estatxa hartuta eta pronto lau patroia. Los 5 remando, a mano. Eta izak bera ez du egin, Datu ez da egin, baina. Suave, muy suave, muy suave. Atento a los 6 de popa. Eusten ari dira ba, lau patroiak, bandera txuria gora, Erne. Bandera gorria, bera. Azkar, zorro tzepaileak. No, ala hobea. Hor dira bera, zorezko txanda. Atrás con ella. 27ko abiadura haitzeak. Normalean bera egiten du urdu hontan, baina oraindik Normalean bai. ez du ez asmorik. Oriok Branka aurretik bada espadan, Ibon. Bai, dena beharko dute, lehenbiziko luze honetan. Ikusita nola geratu diren Pedreña eta San Pedro, badakite eta seguru nago atera dira lehenbizikoan eustera. Eustera eta eustera. Hemen Urdaibai. Urdaibari dagokionez gaur salsamendi prestatzaileak Miguel Ángel Ruiz kokatu du. Aurren hankeko lanetan, Agirre Gomezkorta ere zartu du. Eta komodina Fernando Rua, batetik bestera beti, Ibon. Hori da, hoko zulotik endu didazu, Fernando Rua du, aurten hili du. Hanketik baborretik eta estribogorretik, kontrankean estribogorretik ere bai, baborretik ere bai, eta espaldara. Talentu handia, mutil horrena, Fernando Rua, Galiziarra. Hemen Kaiku, Zurinaga patroilanetan, Fede Steindal oraindik baja da, nina hartuta, eta haren tokian Ermo, eta aipagarria Kamatxo ere ordela. Hori da, bueno, Federen ordez, haren ordezko naturala edo Diego Ermo da. Gero Iñaki Erraztik bi estropada kanpoan geratu da, eta berriro ere bere tokira itzuli da. Eta, bueno, horra atera duena, gentza izan da 5. tostan, eta Adrian González 5. tostan utzi du. Eta bestea, Xabier Etxebeste kanpoan utzi, Leandro sartu. Kaiku eta Orio estropadaren buruan, Urdaibai segundo batera Hondarribi bira, oso orekatua, irteera hau. Hor da Hondarribia, Orbañaro zen kuadrilla, eta Amunarriz prestatzaile, Castrillon eta Osertz Aldai hankeko lanetan. Eta hemen oizkoak ez diren bi gizon barruan ikusten ditugu, alde batetik Iñaki González eta Lizarralde ere bai. Hori da, Jon Larrañaga estriborrean atera du, Jon Lizarralde sartu da. Lizarralde jokatu ditu, 3. tostan atera du. Gari Uranga ere bai, falta da, eta Ander Zelaia, aurten estriborretik ibili den mutila berriro ere estriborrea bota du, eta Iñaki González barruan da, Ekaitz Aznar ateratu. Ara, abisua ematen epailea, Hondarribiarrei begira. Nik iruditzen zait, jokaldi hau ikusita, eta nire iritzia da, Orbañanosek ikusita zenbat kosta zaien 3. eta 4. kaletik lehenbiziko luzea egitea, agindu emango zuen, iruditzen zait estriborrera joateko. Korrontea alde batera usteko. Hemen Orillo. Momentuz eusten ari da Kaiku buruan, Urdaibai eta Orio 2 segundora, Hondarribia 4-bostera. Eta begira irudia, ze luzari diren atzera. 33 palada hartu dizkiet, luz. Begira bi hankekoak, palada bukatzeko, bat presari gabe luz jarraunean, haizearen aurka. Eta hori dagokionez, Nik Alberdi aurreko lanak egiten. Eta momentuz Kaiku errenta zabaltzen, ontzitxo bat bai. Eta tartea bada. Bueno, eta protagonista bat ekarriko dugu pantailetara, hain zuzen Jon Salsamendi. Oriotarra bera dakizuenez, aurten Bermeotarren prestatzaile. Eta, bueno, komentario asko, Bizkaiko txapelketan emandako mailari buruz, 3. izan ziren. Hemen duzue Salsamendik estropada atarian esan diguna. Bueno, etzan ezer pasa. Bai Portugalete bai Kaiku gu baino biak izan zidan, eta guk 3. postu egin konformatu behar izan genuen. Euskadiko txapelketan parte hartzeko sailkapena lortu genuen, domina ere bai, eta, bueno, pixkate utara guztia nola dijoan kontutan hartuta, ze helburu ditugun eta bar, bueno, planteatu genuen eran, nik uste aspirazioik handina 3. izatea zala, hori lortu genuen, osea, ez dut zango kontentu gaudenik horregatik, baina
normaltasun oso sartzen, dengo ostegunekoa. Vamos ahí, chavales. Irute zaigu halako sentsazio honegirik eduki gabe, alata guztiz, bandik 3 puntua bakarrik egotia lidertzatik, ez dala egoera txarra, oain gure esku dago, esan deten bezala, brillatzen hastegian edo ez, nik ustete guk daukagun gaitasuna estropetan adirazteko, euneko baten adirazteko virtude hori baldin badaukau, nik uste oaindik gorago behiratzeko aukera izango dula. Gora begira Urdaibai, Hondarribia sufritzen ikusten dugu 8 segunduko atzerapenarekin, Kaiku buruan tartea zabaltzen, orain arteko kronorik onena markatzen ari da Kaiku, nolabait aurreko asteburuan igandean Orion egindakoaren antzeko lan egiten ari dira, Ibon, lehen luzea. Pasaden astean lehenbiziko luze bikaina egin zuen, eta behar zuen, 2-3 estropada triste samarrak kateatu zituelako, eta gaur, pile, hordatik du eta pixa bat ikusten duguna, Hondarribia gehitxo galduta, estrigorrera etorri da, nik uste dut korronte alde bat ere uzteko, eta Gipuzkoako txapelketan hori gertatu izan Hondarribiak, lehenbiziko luzean asko galdu zuela. Handa Kaiku, Portuk 5 eta 42 markatu ditu hor, eta desiente bizkorrago, zestaokoa. Buelta, orain joko du. Orain itxuri gabe joko du Kaikuk, lehenbiziko olatu hartzeko eta estropada orain puskatzeko. 5 eta 36, Oriok 5 eta 39, Urdaibai ere hortxe da, 5 eta 39, Hondarribiak 5 eta 44, Astilleroren denbora Hondarribia. Eta Kaikuk orain hori 5, Urdaibeiri 6. Gaurko giroarekin, 5 eta 6 segundu atzetik doanak, esan genezake estropada barruan dela, estropada bat luze jotzea, estropada barkatu latu bat luze jotzea nahikoa izango da, berriro ere estropadan sartzeko. Baina dudik ez daukat orain Kaiku joko duela. Ari da, begira tarteak, Urdaibai sufritzen ari da orain, segundua galdu ditu, desiente, 11 segundura Bermeokoak, Hondarribia 13ra, hemen segunduak azkar gora eta bera. Azkar joaten dira. Eta olatu bakarra nahikoa da, askotan estropada erabakitzeko, edo bertan bera usteko dena botatzeko. Ziaboga garaian Orio eta Urdaibai parean ziren, 5 eta 39koarekin. Orain Orio 4 segundu bizkorrago. Eta alako giroak eskatzen duen beste zerbait da, pazientzia. Askotan olatuak ez dira etortzen, eta zuloan olatua etortzen ez denean, orduan arraun egiten jakin behar da. Luze jarri, presari gabe, eta bukatu naturak olatua bidali hartu. Hor dira, Oriotarrak. Francis González Txabarri dugu gurekin, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zabiz estropada ikusten, momentu zaldea handia da, horrezko txanda horretan baina sufritzen. Bai, asko sufritzen, ez? Lehenengo luzean ikuste dut oso txarra indugula, guain bigarrenean badirudi moldatzen ari gara, behintzat diferentzi gehiago ez gara galtzen ari, eta ea buelta ematen jogun. San Migueligaz gain, Espainiako txapelketa hortxe da, ez dakit bertan parte hartuko duzuen, ala horretan pentsatzen zauzien? Nahiko buelta eman dizkogu, baina azkenean ez dut ez garala joango. Bale, eskerrik asko. Bale, zoi. Hor da, Hondarribiaren azalpena, Espainiako txapelketarako noski txartela lortu ezkero, Kaiku eta Orio izan daitezke euskal ordezkariak, eta entzun duzue, Hondarribiak esandakoa, Bermeotarrek ere eseskoa, oraingoz behintzat, eta hor dira gauzak. Eta hori eusten ari da, Kaikuk errenta lortu du, Kaikuk hori Ziaboga garaian 2, orain 4, Urdaibai 8ra, pixka bat errekuperatu eginda. Eta Hondarribia ere atzerago ibili da. Bai. Bueno, estropada dago, oraindik 8 minutu terdi, lanean hasi direnetik ez da asko hori. Konparaketak eginda, San Juan, aurreko txandako garailea, 15 segundu motelago Kaiku baino, bada zerbait. Bai, laurak baino atzerago. Eta argi Hondarribia, pixkanaka, estropadan sartzen ari da. Hori horekin eta Ordebeirekin behintzat. Hondarribiarek badakite poparian lana txukun egitea zer den. Urdaibai ere ari da, errekuperatzen orain. Eta ipagarria da, Urdaibai lehen kaletik ari dela. Eta aurreko txandetan lehen kaletik Portugaletek egin du, estropada txukun xamarra, baina Zumaiak ez du gozatu eta lanak izan dituzte.
Normalean kale hau zikinago izaten da. Hemen olatuak errepunpa da errebote gehiago egiten du eta kosta egiten da. Orain txartu du, urdei behiko olatua, orain txe. Zijoan gorka olatu baina. Eta horiok ere olaturen bat hartu izango du, begira. 2 segundoa jarri da, bakarrera hartu dute. Olaturen bat dut irakoitzeko olatua. Argi ba. Eta Kaikuren parean hortxe da hori jo. Konfiantzaz gainezka daudut hori jotarrak, Konfiantzaz gainezka daudut. Kaiku bigarren kaletik ari da. Eta hementxe datoz. Kaiku berriro olaturen bat hartuta orain Zurinagaren mutilak. Tira, zaundiak tarteak. Hondarribi orain segundu batzuk galduta berriro, Bederatzira edo hurbildu da eta orain 14 berriz. Eta orain patroiek zaindu behar dute Ziabogan, olatuan ez hartzea Ziabogan. Ez da erraixa izaten, baina ezin dute olatuan sartu Ziabogan. Kaikuk ederki aprobetxatu ditu azken metro hauek, tartea buelta ere balekoa. Hortu dute berri. Buelta balekoa Kaikuk. 10 eta 16, Portuk 10 eta 32, San Juanek ere hori markatu du. Hirurek buelta honak momentu. Hori jo 10 eta 19, Urdaibeik 10 eta 22, Porturen denbora aixa hobetu dute. Handa Hondarribia. Hondarribia 10 eta 22, Portugalete eta San Juanen denborata. Eta Kaikuk orain hori jori 6, Urdaibeiri 9. Orain jarriko zaio nik uste dut, Kaikuri estropada era. Beharko du, Oparean, han Oriorekin dozen ardi bat segundo espaditu, Orio bizi-bizirik helduko da azkeneko luzera eta badakigu nola ari den aurten San Nikolasa estropada bukatzen. Eta bestea, Hondarribia 8. minutu terdian estropadan zen, baina bigarren luzereko azkeneko minutu terdian galdu egin du, ikiragarri galdu du. Ikaragarri. Horta Kaiku berriro. Ea brankaz nola moldatzen diren, hause dute unea errenta hau sendotzeko eta bandera bila aritzeko izango dute eta gogoa ligan berriro bandera bat irabazteko. Josu Zabalandorekin nago, arratsaldeon Josu. Arratsaldeon. Imaginatzen dut Oriokoa astute, ja San Miguel ligan borrokan jarraitzeko gogoetaz. Bai, ez dugu suerte honikokin kaliaz pentsatzen dut, baina, bueno, hemen borrokan gauz, 3. saber hon gitzien esolan amaitzen dugun. Zer uste dute Kaikuia gaurko bandera behir baziteakola, baina, gogoaz gauz eta hemetik aurrera gauzeko bete hutzen badun. Eta Bizkaiko txapelketan zer pasau zen? Portugaleten atzetik? Bueno, antzadan ez. Nik egin behar ez dut esaten bat beste baino gitzeo dena, baina zazpi titular ez zuen atara. Behar badan gaurko deskantzu emoteko edo, baina hemen ikusi da beste batzuk danak egin da bego, baina bota galtzela orduen. Bihar etxen dugun ondo eta gero Euskadikoan gitzienez buru altzaten badun. Espainiakoan, bai ala ez? Ez dago dirorik, gauze Espainiara juti Galizera esan dinozu, hemen Castron da edo lako lekuaten, bai, Galizera juti 6.000 euro inok ez dutzuk entzen. Prez balago bate bat ordaintzeko, baina momentu honetan klubak etxin da hori gaztu egin. Bale, eskerrik asko. Haupa bermeo. Zabalondo jaunaren azalpenak. Kaikuk hori 6, Urdaibeiri 8, eta Hondarribi erabat atzeraturik 23. Ikusten ari garena da, momentuz, Oparian, Kaiku ez dela puskatzen ari, tartetxoa bai, baina, ez dakit balizan zenbat zituen Oriorekin, 3 segundu zituen, atera denean 5ekin, eta orain beste segundu txoka. Hondarribi zelkapeneko 6. tokian, orain Portugaleterekin berdinduta eta tiran baino 4 segundu bizkorrago. Zelkapenari begira izan daitezke hemen gorabera batzuk. Eta Orio berriro errekuperatu da. Momentu batean Urdaibai parean izan dute. Metro batzuk orain San Nicolas ontzia. Vamos segundos. Kaiku nos lleva 4. Le llevamos 3 a Urdaibai. ¡Sí! ¡Vamos! Equipo, segunda mitad regata gurean, Segi bukatzen! Orio 8, Urdaibai 11.
Benetan momentu ona hau, Sestaoko gizonentzat, kortaren gizonentzat. Oriotarrak 33 palantzikoa zen, baina orain bai, lehen esan etzela puskatzen ari, orain bai. Eta poparean beharko ditu, 8-10 segundu beharko ditu, konfiantzarekin heltzeko, azkeneko luze. Eta bestea, askotan esaten dugu patroiak eta gezurrak esan behar dituztela, eta irakoitzere harrapatu dugu gaurkoan. 7 segundu atzetik direla, 3 edo 4 atzetik esan du. Dena behar izaten da mutilak animatzeko. Horentxe ari da usten Kaiku. Hori 8, Bermeotarrak 12-13, Hondarribi 27. Orain txari dira jotzen. Beste askotan bezala orain Brankaz eman du egurra, motorra, hortxe jarri batio guztiekin eta lanean ari da Jose Luis Kortaren kuadrilla. Begira, 34 paladan, Kaiku 33 paladan Orio. Itxasoak berak ez du uzten, sarriago jotzen. Alperrik izaten da. Sarriago jotzen saiatzea, eta erritmo altuagoak lortzen saiatzea, ezin da eta pala pasa. Begira. Kaikuren aurrea begiratu garbi nola da, begira. Entrenatzaileek hori nahi izaten du. Arranka, koazta garbi, orain saltoa, eta arranka berriz ere. Saltoa egin da, arranka berriz ere. Baina aurre hori oso garbi doa. Momenturik honen hause, 10 segundu hori jotarrei. 14 Bermeotarrei, Hondarribi minutu erdira. Eta Hondarribi San Juanen denborak markatzen ari da. Beraz, Hondarribiaren helburua San Juandarren krono hori hobetzea eta gaur 4. tokian amaitzea, garbi. Zer den, estropadan momentu baten, etetea. 8. minutu terdian, Orioren eta Ordeberen gainean ziren. Zerua erabat ilundu da, Oiu Oskar Gomezi, Zubinaga eta Gomezen arteko harremana ere ona. Ea zema pala galtzen dituen, Bi pala, hiru pala, hori ez da ezerre, ez da ezerre gaurko giroarekin. Eta begira ziagoa, zabal joan, estu ateratzeko. San Juanek eta Portuk 16 eta 44koa markatu dute, Kaikuk 16-0 bederatzi. Erbada itzeak hor bera ingo zuen, kanpo kalde horretan. Handa hori jo, goikaldetik, behekaldetik Bermeotarrak 16 eta 20, Oriotarren denbora, Urdaibeirena 16 eta 24. Portugaletek eta San Juanek 16 eta 44koa markatu dute, eta hortxe da Ama Guadalupekoa. Gaur sufritza tokatzen zai. Hondarribik 16 eta 43, eta egan egin nahi du Amunarrizek gaurko 4. postua lortu alizateko. Eta Kaikuk 10 segunduko aldearekin ekin dio, eta tenak beharko dira. Hori da tarte ederra, azken luzeari ekiteko. Ikusi ditugu poparean galantak, hemen estropada ere honetan. Lortu duen guztia gaur Kaikuk, Brankaz lortu du. Poparian ez dute ez tarterik zabaldu. Bukaeran, bigarren luzearen azken 1 metrotan ibon. Bai, ordutxe, Hori Jose Luisen Kortaren eta ekipoetan, askotan konstante bat izan hori da. Barruraka ere egin izan dituzte estropada handia enoski, baina batez ere, kanporaka Brankaz buskatu izan ditu Jose Luis Kortaren taldeek estropada. Iñaki Arostegi Orioko ordezkaria du gurekin, arratsaldeon Iñaki. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehia dagoen moduan ikusita, imaginatzen dut orain helburua Urdaibai jatzean iste izango dela. Bai, egia esan, uste mutilak izton estropaiten nahi diala, aurreko tandan ikusita 4. kaletikan zenba sufritu duten beste traineruk, egia esan bildurra genekan, da, uste mutilak izton estropaiten nahi diala, ointxe berriz Urdaibai 3-4 segundatatzen nahi geha, eta horrei heltzei jaun da, Kaikure pixka gertuatzeko aukera ere badakan. Lidertzan egon sari aste guzti hau, baina ematen zaute garrantzitsuna puntuak biltzen joatea dela, ezta? Bai, guretzako garrantzitsuna horrezko tandan egotea da, ze horrek aukera ematen dizu, egun hona dakasunen edo, bintzat hor esaten apelean egoteko, eta horregotea da garrantzitsuna guretzako. Sorteon. Venga, eskerrik asko. Orio bigarren postua mantentzen aleginduko da, Urdaibai ez dutzen, eta Kaiku gaur bai orain poparian ere bai, Ibon. Bai, hori entzuna izango da, Korta eta Zurinaga esan ez Brankaz buskatzen dutela, hori ahoak isiltzeko, poparian nola datorren, eta norabideak eta, pixka bat, metro gehiago ez egitearen edo, lau treneruak pixkat, bere kaleari eusten ari dira.
Kaiku erakustaldia ematen ari da orain da Zurinaga posposi. Eta Zurinagarentzat ere garrantzitsua, halako moduko giroarekin estropada handi bat egitea. Badakigu, Donostian jokatu zen estropadan zer gertatu zen, orduan ezinik eta jarduntzen. Askori gogora etorri zaigun, 2011ko kontxa, traineru urdina Zurinaga patroi, eta Asierrentzat ere garrantzitsua gozatzen ari da. Ahotzan antzematen diogo bendik. 18 segundu, Kaikuk hori. Urdaibai 23-24, Hondarribi 54 orain, Hondarribi sailkapeneko 6. tokira joateko arriskuarekin, eta Tiran ere iaia haien denborata. Gainean. Momentu txarra hau, Hondarribiko berdentzat. Norabide eutzi egiten diete, eta begira Oriotarrak, luze, barruraka ere, luze, begira aurrera zenba joaten dira. Poletetik ere aurrera joaten dira, Koparia. Último minuto, acaba! Gozatzen ari dira Sestaokoak. Behar zuten horrelako garaipen garbi bat, izan ere, aste honetan Bizkaiko txapelketan garaipena bai Portugaleteren aurretik, baina tarte txikiarekin. Bai. 9 segunduko tarte txikiarekin. Eta hirugarren ziogan 10 ziren aurretik, Eta hor begira azkeneko luzean egan etorri dira, Getxoko 35. ikurrina, Sestaora joango da. Hortxe da Kaiku. Ez hori bakarrik, lidertza errekuperatuko du. Kaiku! Besoak gora patroiak, baita raunlariek ere. 20-29 Kaikuren denbora. Estropada ederra egin dute, bai jauna. Bai, olatuan, begira. Olatuan dator. Hori joka, hartuko ote du olatu hori. Nahikola, Urdaibai hori. Bideo finisha, naiz ausartzen esatera zein izan den bigarren. Nola etorri den Bou Bizkaia, Azkeneko olatuan 6 segundu errekuperatu dizkio. Tosta batean sartu dira hor. Bideo finisha errekuperatu beharko da. Bigarren postu hori zeinentzat izan den argitzeko. Guk zuzenean ikusita. Ni ere ez ausartzen. Ni ere ez. Orio geratu da, Bailara zuloan gelatu da, Orio ezinikan, eta beste berriz lantza gainean 6 segundu joan dizkio olatu bakarrean. Orain dator Hondarribia. Bai, Hondarribia oraintxe, behin-behineko kronometraian 100 bat lehenago Orio, asmazazu. Kaikurena 20-29, bigarren tokirako Orio 21, 0-3-33, Urdaibai 21, 0-3-34. San Juan gero izango litzateke 4. 21 eta 20, Portu 5. 6. Tiran, Hondarribi 7. tokira. Kolpea Hondarribiarentzat eta posa, eta ez nolanahikoa gainera Sestaokoena. Behar zuen Kaikuk, Pasaden igandean estropada egin zuen, baina kateat eta geratu zen, eta gero, Bizkaiko txapelketan ere irabazioa, baina 4 segunduko tarte eskaxarekin, eta hor zalantzak ere hasiak izango ziren, eta begira, gaur eman du, mai gainean kolpea. Eta bestea oso esanguratsua, askotan jarruten gara, olatua zer den itxasoan, begira. 6 segundu, 20 segunduan nola jandizkion Urdaibai Orio. Bueno, Orio bigarrena izan dela, bideo finish aztertzen ari dira, eta orantxe baiestatu digute. Kaikuk irabazi du bandera, hemen berriro ikusten ari gara, eta... Zer da? Ze izango da, zentimetro batzuk. Bi bihatz. Kaiku beraz, gaur nagusi 20-29, bigarren Orio, 3. Urdaibai, 4. San Juan, eta sailkapen nagusian Kaikuk errekuperatu du lidertza. Bai, Pedro Mari amando du gurekin, zorionak Pedro Mari. Bai, eskerrik asko. Bueno, imaginatzen dute posik egongo zariela, estropada itzela egin deurie. Bai, nik uste dut behar genuela estropada behar da moduan irabazi, ez da horregun gare batzuetan irabazten zorian, eta baita galdu bain bat bere bai. Pasan domekan suerte txarra uste izan genuela, baina ikusten genuen traineroa nahiko ondo ibili zirela, eta, bueno, hortxe, nahi genuen aputxoet, horre bantxa aputxoet, ia eta gaur, bueno, ikusi batez ere 3. luzetik aurrera, nik uste dut estropada portu indala, ezta? 8 segundoko aldea 3. luzea eta beste 10-12 azkenengoa izen da itzela. Bizkaiko txapelketatik albiste honakin etorri zarie, baina gaur itxasua egondan moduen egonda,
gogotsu ostatuko duzu garaipen. Bai, egi da, bueno, Bizkaiko txapelketa nahiko ondo aterrazan, ezta? Batez ere lehenengo hiru luzea, azkenengoa petzekin du zer galdu genuela arrunkera, eta, bueno, eta ustiz petzekin asko sobetu behar genuela. Gaur berriro konfirmatzen dela gu gauza garela asko sobeo lan egiteko, eta gaur demostratu agian kalia beren nahiko politia izan da guretzat, baina oso posi. Hasieran liga izan duzu helburu eta momentuz orain lidertza berreskuratu duzue. Bai, lidergoa hortxe, ikusi da Orio laugarren kaletiz estropada egin dagoen, ezta? Eta hor bigarren luzeraino ze borroka izan dugula. Batez ere Orio eta goin azkenengo luzean irtera, amaiera oso polita zen da bien Orio eta Urdebaien arteko, ezta? Ostantzen, zer asko eskatzeri ez dago. Bale, zorion. Bale, eskerrik asko. Kaikuren erakustaldia gaurko honetan hemen Getxoko uretan. Kaiku azkarrena izan da, 4 luzeetan Ibon Gaztañazpi. Bai, eta hori baino referentzia ona horik ez dago. Aintzat hartu 3 txandak eta gainera poparean, nola aldatzen diren kontuak badakigu, olatu baten gora beran, eta horrek esan nahi du, argi eta garbi nagusi izan dela. Begira bideo finisha. Hori jo, eta orain dikan zentimetro batzuk falta zituen Urdaibek, azkenean hori 6 ekarri dute epaileek. 21-0-3-20, hori jok, eta Bermeotarrek 21-0-3-26. Tosta laurdenen bat. Baina gogoan dut, Miguel, minutu erdi falta zela edo 40 segundu falta zela, 5 eta 6 segundu atzetik zetorrela Urdaibai. Olatu harrapatu du, olatu da, hori da. Hemen da gaurko sailkapena, Kaiku, Orio 2, Urdaibai 3 eta San Juanek 4 tokian bukatu du gaur, eta San Juan bihar Zumaian ohorezko txandan izango dira. Portugalete gaur 5, 6 tiran, gero Hondarribi eta Astillero, bihar 2 txandan arituko da, eta San Pedro alderantziz lehenengo txandan. San Pedro, Castreña, Zumaia eta Pedreña. Eta zailkapenera goaz orain, puntuak ikustera, Ibon. Bai, ez nioen San Juan 3 aldiz lortu dutela Arrosek, horrezko txanda horretan sartzea, eta beste argi bihar San Pedro lehenbiziko txandan hariko delako. 103 puntu Kaikuk, lidertza berreskuratu dute Sestaokoek, Oriok 102, Urdaibaik 88, eta Hondarribia 83rekin 4 tokian da, gero Tiran 78rekin, jarraian Portugalete. San Pedrorentzat egun kaskarra, eta San Pedro zailkapen nagusian 6 tokian hasi da, eta orain 7 postura pasa da. San Juanek San Pedro baino 5 puntu gutxiago. Bekaldean, Castreñak 17 azken tokian, Zumaiako 22, Pedreñako 27. 10 puntuan, Oraindik argi, 10 puntuan, 7 estropada falta dituzte, eta gaur 12 egin dagoena ligan, azkena dagoen Castreñak, gainerako biei aurre hartu die. Zumaiak, Pedreñari aurre hartu dio, eta 5 puntuta dauka, eta momentuz, libre dagoen Pedreñak, hori da, itxurari kaskarrena ematen ari dena, azkeneko 15 aldian, niretzat, Pedreña da. Eta begira patroien zailkapena, gaur Zurinagari 3 puntu, Irakoitz Etxeberriak 2, Amunarrizek 1, zailkapen nagusian, Galiziarrek, Alvarezek eta Kanzelak 13, Zurinaga eta Garma 12rekin dira, Amunarriz 3 9rekin. Aurrera mane. Bai, Iñaki Arrostegi dugu hemen, Urduri egon da azken unerarte, baina azkenean 2. post hori horiorentzat. Bai, Urduri gaur egia zen, Urduri ongea tandan aurretik, gehien bat ikusiz beste tandetan ze gertatu dan 4. kale hortatik, baina, gero mutilak oso ondo erantzun dute, nik uste kriston estropa egin dutela, eta bai, egia zen bukaeran Urdaibai olatu gainen sartu da, ematezun aurretik sartuko zala, baina Irakoitzeke azkeneko bagatxo ide aprobetxatu du, eta, uste garbi ikusi gala Urdaibain aurretik sartu gehala. Bale, sorte hon biharko. Ba, eskerrik asko, jarte. Hor da, Oriotarren balorazioa eta eutxi dio 2. postuari, eta horrek gaur asko balio zuen. Eta ez da gutxi, eta ni Aroztegirekin gaur erabat ados nago. 4. kale hortatik ikusita zenbat sufritu den, batez ere kanporantz, Oriok nik uste dut, estropada egin duela, bizi-bizirik dagoela, lidertza puntu bakarrera dute, eta beste estropada
oso on bat Oriok egin duena, eta Urdaibai ere bere linean erregular, 3. postuan, lehenbiziko bigarrengo eta 3. luzeetan 3. Kaiku eta Orioren atzetik, eta iaia Oriori gainera erori zaigera. Hor da Asier Zurinaga, lidertzaren elastikoa haientza da berriro, eta berehala azken protagonista bat ere ekarriko dugu, Araraz jauna, berehala, hain zuzen posik izango dira, San Juan darrak bihar Ohorezko txandan izango dira eta Zumaia. Hor da ospakizunetan Kaiku, hor da Zurinaga, bere mutilei orrua bota eta animoak eta eskaintza, barruan bazuten horiek horren beharra, eta berehala bandera ere astinduko dute Getxoko 35. Ikurrina, berehala astinduko dute Sestaoko gizonek. Txapelak eta garagardoak eta denak kendu nahi ditu gainetik lehen bailen. Eta hor da Ikurrina jasotzeko pronto Asier Zurinaga. Eta uste dut, Mikel, hasieran esan dugun 13koa ez dela zuzena. Horre Etxebeste... Aldaketaren bat igual egin du, azken orduan. Etxebeste eta Gintza ikusten ditut, 5. tostan. Bai, horiek Gintza eta Etxebeste dira. Aldatu du azken orduan, beraz. 5. tosta hori, aldatu egin du Kamatxo barruan da 3. tostan. Errazti ere bai, hori da. Adrian González taldean torotzuko zituen kanpo. Hor da beraz Kaikuren garaipena, Kaiku da orain lidertzan San Miguel Liga. Arratsaldeon Xabier berriz ere, lehen aipatu diguzu herriko jaia direla, gogotik ospatuko duzue Ohorezko txanda horretan sartzea eta nesken garaipena. Bai, noski, oso posgarria da guretzako. Neskak egin dute izugarrizko estropara, Arerio latza da, bai Zumaiak eta Ibaikare bai goruntza egin dula, eta izugarrizko estropara egin dute. Mutiakin ere bai, oso konten gaude. Gure txanda erabazi dugu, nahiko txukun, eta gainea, Arerioak hortxe dago, Portugalete San Pedro bera gaur atzean gelditu dara, baina oso gogor da biela. Eta ikusita Ohorezko txanda zeintzu dauden, gu postu egin gerazko, Lagorron postu hori oso esaguratxoa dalako guretzako. Ea banderen lehian horretan sartzen zareten, zoriona. Eskerrik asko. San Juan darren hausnarketa eta ea Kaikutarren hurbileko irudi bat eskaintzen diguten gure lankideek. Jose Luis Kortak itxuraz azken orduan aldaketa batzuk egitea erabaki duelako. Arraunak gora, hor da Kaiku, hemen duzue gaurko garailea, Getxoko Ikurrina irabazi dute, Zurinagare posik da. Ez da zarre, Zurinaga. Behar zuen, honek ere. Hemen txari gara ikusten. Eder, Medina, Kamatxo eta Errazti etorriko dira. Kamatxo, Iñaki Errazti. Eta orain, hori da, Gintza eta Etxebeste. Guztai eta guztiz. Hori da. Argi dago. Bai. Argi dago azkenean aldaketa izan dela. Ontzi titularragoa esan beharko dugu. Titularragoa. Esango genuke... Steindal falta dela, hor. Steindal baborrean, eta, gero Adrian González utzi du kanpoan. Kamatxo sartuta, baina ligan Kamatxokia zere asko jokatu zituen, eta nik uste dut, aurte hor galaktiko hitzare jarri zen, modan, baina ari dela aldatzen, eta ez duzen, eta mutilak lo ezartzeko, ez dakit, normalean, baino tostata antza handiago ez dabilkien korta. Gaurkoak asko balio du. Bikaina benetan Kaikuk eginiko lana, estropada ederra egin dute. 4 luzeetan azkarrenak izan dira, eta hori baino adierazle hobeagorik ez dago. Kaikuk gainera lidertza berreskuratu du, Kaikuk 103 puntu, Oriok 102, meritu handiko lana Kaikuk egindakoa, baina Ibon Gaztainazpi baita Oriotarrek egindakoa ere gaur 4. kale horretatik beste guztiek estropada kaskarrak egin dituztelako. Bai, ni iruditzen zait 3 luzeetan Orio gaur Kaiku gaina izan dela. Kontuan hartuta 4. luzean, 4. kaletik nola ibili diren, 3 luzetan Orio nik uste dut Kaiku gaina ibili dela. Azkenekoan ez. Azkenekoan poparean Zestabarrek eman egin dute. Eta, Orio handi bat ikusi badugu, Urdaibai Oriorekin sartu da. Hortxe dabil, itzalean. Jon Salzamendik izan dugu estropadezia horretik. Dizdirari gabiltza,
baina hor gaude. Ez harritu, egunen bantean, banderaren bat edo beste, irabazten badu. San Juane, baleko estropa, oso baleko estropa. Gero tiran eta portu hor pixka bat bere ohiko linean, goitik eta behetik nabarmendu gabe, eta egun tristea gaur, San Pedrorentzat eta Hondarribiarentzat. Hoientzat gaur... San Pedro behar bada, aitzakia, korrontea, lehenbiziko luzea izan da, harrigarri txarra, oso txarra, eta Hondarribiak ere ikusi dugu, aurreneko luzean zenbat galdu duen, erabat estri horrera joan da, Gipuzkoako txapelketan ere hori sebera gertatu ditzaion, gero errekuperatu da barruak apigarren luzean, baino minutu batean estropadatik atera da eta garbi dago, horrelako liga batean, momentu batean estropada eteten denean, akabo, joan da, maila harrigarria baita. Eta lehen ere esan dugu, baino enuke aztu nahi, beheko borrokan, niretzat, oraindik, ez dago ezer, eta diot ezer txore erabakita. Bihar gainera estropada Zumaian da, ea nola moldatzen diren Zumaiarrak biharko estropada horretan. Aman Ibañez, galdera zuzen bat egingo dizut, lasei joan aldira, Oriotarrak eta Bermeotarrak, batipat Bermeotarrak ikusi eta gero bideo finisha aztertuta epailek hartu duten erabaki hori, ontzat eman aldute epailen erabakia Bermealdekoek? Bai, badirudi gaurkoa argia izan dela eta ez dutela inolako zalantzarik eta keskarik izan. Gaur estropada, basuak esan bezala, egunero bezala estropada gauzak zeharo aldatzen dira, sailkapenean ere aldaketak izan dira, eta bihar, San Pedro ikusiko dugu lehen txanda horretan, San Juan ohorezkoan, eta lehia egongo da, Zumaian izango gara, eta beti bezala gure ikusentzulei agurtu aurretik gurekin bat egiteko gonbita luzatzen dienek. Erki Bamane, gure bagoaz,